Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri guztioi urtarrilaren 9ko saiora. Asteazkena da eta naiz eta normalean astelehenetan bisitatzen gaituen gaur Patxi Urrutia kolaboratzailea izango dugu gaurkotasunak komentatzeko. Asko dago komentatzeko naiz eta hasi berria dugun 2019 hau, hortaz ez galdu gure gaurko programa. Has gaitezen. 14. mendeko Nafarrora joango gara lehendabizi. 1316an bere iloba Juan lehendabizikoa zendu ondoren Felipe Bosgarrena Frantziako eta Nafarroako erregean bihurtu zen eta. Saltoak handia egingo dugu orain, 20. mendean, 1982. urtean, Bosniako Serbiar Errepublikak Bosnia-Herzegovina Errepublika Independientea izendatu baitzuen bere burua. Kaixo, hauek dira egunak urtarrilaren 9ak utzi dizkigun lerroburuak edo titularrak. Datorren 4 hilekorako Zibiboxetan programatu diren 277 ikastaroak pamplona.es eta iruñakulturala.es webguneetan argitaratu dira. Izen ematea urtarrilaren 9tik gaurtik 15era izanen da eta zozketa 16an. Programazioan hurrengo arloetako proposamenak biltzen dira. Ariketa fisikoa, artea, ongizatea, dantza, teknologia berriak, musika eta elikadura osasungarria. Urtarrilaren 10tik 19 Iturramako Zibiboxean dantza garaikideko 4 ikuskizunak dantzeta dantza gunea zikloa osatuko dute. Emanaldi bakoitzeko sarrerek 3 euro balio dute eta Iturramako Zibiboxean bertan edota pamplona.es weborrian eskuratu daitezke. Lan arriskuen kudeaketan langileen arteko kolaborazioa sustatzeko helburuarekin, Osasun Sailak bideo bat editatu du. Kanpainan oinarritzat hartutako irudiak prebentziozko jarduera ziklo jarraitua izateak zenbaterainoko garrantzia edo importantzia duen erakusten digu. Horren gain, kartelak eta mahai egutegiak ere egin dira, kudeaketa arautegian zer urrats eman behar diren azalduz. Zubiarte Euskaltegi Publikoaren plaza libreetan izen emateko aukera datorren astelehenean zabalduko da. Honela, urtarrilaren 20ra bitarte zabalik mantenduko da Euskara ikastaro hauetako matrikula epea. Ikasle berriek urtarrilaren 21ean hasiko dituzte klaseak. Oio Kontseilariaren esanetan lege berriari esker Nafarroa emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren abanguardian kokatuko da. Onartutako foro lege proiektua parlamentuan aurkeztu da. Egunkarietako azalen txanda lehendabizi jo dezagun Diario de Navarrara egunero egiten dugun moduan. Lerroburu nagusian, laukoak ahal dugu alderdiaren krisia luzatzen du gehiengo parlamentarioa ez galtzeko. Azaleko argazkian Marabillas gaztetxea agertzen da. Titularrak honela azaltzen du. Polizia Rosalejon sartzen da eta jauregia hutsik aurkitzen du. Diario de Notiziasen txanda. Titular hau nabarmendu dute. Gaztetxea itxita bere segurtasun eza dela eta agindu judizial bat eta bizilagunen kesen ondoren. Azaleko argazkiak horri egiten dio erreferentzia. Nabarreria zonaldea gaztetxearekin atzekaldean poliziez beteta erakusten du. Garagunkariko titular nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Amurrioko familiak balak hil egin ahal ziela adierazi du.
Beherago azaleko irudian atzo Iruñean gertatutako istiluak ikusi daitezke. Eskuinean izenburu hau ipini dute. Karga polizialen egune Iruñean foruzainak Marabillasen sartu eta gero. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta lehendabizi berria egunkaria ikusiko dugu. Goian eskuineko iskinean hurrengo albistea jarri dute. Listora asiarren inoiz baino abia gehiago kendu dituzte 2018an. Horren azpian atzo Iruñean izandako istiluak edo kargak agertzen dira. Marabillas miatu eta hustu dute izenburupean. Bekaldean gainontzeko edukiak. Ekonomiari dagokionez, zentro teknologiko guztiak Basque Research and Technology Alliance patzuergoan batu ditu Jaurlaritzak. Horren azpian bizi giro atalean Elkano ezagutzeko akuilu berriak izenburua duen edukia. Alboan Amurrioko erasoa udalak aho batez salatu du. Eta eskuineko iskinean goian orain baik eta alduguk lortutako akordioa bertan bera geratu da, eta amaitzeko kulturan esperimentatzeko omenaldia hartzeri. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiz bukatuko dugu. Garesen hasiko den korrikak badu egunez eguneko ibilbidea prest, eta hor irudi batetan ikusi dezakegu aipatutako ibilbide hori. Apirilean hasiko da korrika, apirilaren 4tik 14. Ea zenolako agenda dugun aste honetan Iruña herrian. Igandera arte urtarrilak 13 Nafarroako artxibategi nagusian Nafarroa Behera lurralde bitxia izenburua duen erakusketa eskainiko da. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan proiekzioa euskeraz. Jainkoak ez dit barkatzen pelikula proiektatuko da edo botako da. 2018an ekoiztutakoa da eta zinemaldian izan ere aurkeztu egin zen. Sarrerak 3 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean eta tokiko jazz musikako urtarrila zikloaren baitan, Geltrio eta Iñigo Ruiz de Gordejuela musikariek edo taldea eta musikariak kontzertua eskainiko dute. Sarrera doakoa izango da, baina gonbidapena aldez aurretik eskuratu beharko da. Horretarako, han bertan Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 aurrera musutruk eskuratu edo jaso ahalko duzue. Ordu erdi geroago ostiralean egun berean arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan Elena Taberna atzera begira programaren barne La Buena Nueva pelikula eskainiko da. Sarrera 3 eurokoa da. Amaitzeko ostiralean arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian Joel López musikariak berazkenengo lana aurkeztuko du, Sueños y Pan. Sarrera 35 eurokoa da. Gaur zeroa oso lainotsu edo estalita. Prezipitazio txiki egingo du, elur kota jaisten joango da 1300-1500 metrotik. Arratsaldean 1000-1100 metrora eta 500-700 metrora azken ordutan. Ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, azken orduetan ipar-ekialdera aldatuz. Temperaturan aldaketarik ez, egunaren amaieran izotz txikia egingo du. Ostegunean zeroa oso lainotsu edo estalita egongo da, arratsaldetik aurrera lainoak gutxitu egingo dira. Prezipitazio txiki egingo du bereziki egunaren lehen partean, eta arratsaldean atertzera egingo du. Elurkota 200-500 metro inguruan egongo da. Ipar-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperatura jaitsi egingo da, nahiko minimoak eta gutxi edo nahikoa maksimoak. Izotz txikia egingo du.
Aurrera egingo dugu Iruñerriko berriak ikusiz. Hasteko Eguesibarko albisteak. Hiri berrikuntzaren bigarren fasea dela eta lurzoru jabeek beharrezkoa den aurreko aldaketa urbanistiko egokirako parte hartze plana abiarazi dute. Lur sail hauek olatzen kokatzen dira eta lehendabiziko bilera edo saioa gaur arratsaldeko 6etan izango da Eguesibarko udaletxean. Edozein zarantza edota ekarpen izanez gero edonork haiekin harremanetan jartzeko aukera dute galbete 45 abildua outlook.com posta elektronikoaren bitartez. Bestalde, Eguesibarrekin jarraituz, familia arretarako zentroak 2019ko urtarriletik ekainera bitarte eskainiko dituen jarduerak aditzera eman ditu. Era berean apuntatzeko epea irekita dagoeneko. Udalaren webgunean, Eguesibarko udalaren weborrian, informazio guztia aurkitu daiteke. Eskaintza zabala da eta bertan zintzilikatu den dokumentu batetan kontsultatu daiteke. Bularra emateko tailer bat eskaintzen da, adimen emozionalai lantzeko lantegi bat, nerabeak dituzten gurasoendako saioak eta bar. Eta hori da guztia Eguesibarri dagokionez. Amaitzeko, Iruñeko berriak birpasatuko ditugu. 2018an zehar urtero egiten den proiektu artistikoak burutzeko deialdian, irabazi asmorik gabeko 9 entitateek 278.000 euro jaso dituzte. Iaz baino 1.500 euro gehiago banatu dira beraz. Ekimen edo aurrek urtean. Ekimen honen helburuak Iruñean ekintza kultural eta artistikoak sustatzea eta programazioa bultzatzea da. Udaltaldeek antolatzen duten eskaintzaren osagarri moduan. Zehazki laguntza ekonomikoa urrengo taldeetara bideratu dira. Iruñeko Orfeoia, Gaiarre Operaren Lagunak elkartea, Nafarroako Ganbera Opera elkartea, Iruñeko Ganbera Abesbatza, Nafarroako Ganbera Abesbatza, Nafarroako Ateneoa, Nafarroako Antzerki Eskola eta azkenik Atena Fundazioa. Bestalde eta azkenengo berri honekin bukatuko dugu, Iruñeko udalak bere hiri plan estrategikoak suposatzen dituen erronkak iruindarrei aurkezteko eta iritziak biltzeko xedeekin 2030 foroa deitu du. Hiritarren partaidetzarako saioa izango da urtarrilaren 16an, datorren astean, asteazkenarekin gauzatuko dena. Hitzordua arratsaldeko 6:30 izango da Kondestable Jauregian sarrera librearekin. Honeino urtarrilaren 9ko saioa. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.